Bueno, egunon eta eskerrik asko hortze zaudeten guztiei. Nere ondoan dakat Pello Lizarralde eta bere novela bat aurkezten dugu gaur. Argiantza da novelaren izenburua. Aspaldian Ereinekin liburu desente eta oso novela bikainak argitaratu izan ditu, ontsa bertan lehen momentu batean behiratzen nion, eta novela hau irakurtzen nintzala ere beti, nolabait ere, errepikatzen dira Pelloren bere unibertso literarioan nolabait ere ezaugarri dituen zenbait elementu ez da, eta beti esate batean nire oso gustukoa, eta nik uste lehenengo izan zala Ereinen aspaldi argitaratu zana, Anans Paz, eta bere munduan, niretzako titulu horrek badu esangura importante bat, ze bere unibertso literarioan gauzak handiak gertatzen dira eta hola oharkabean bezala, sekulakoa gertatzen ari dira, eta ez da novelagile bat kontatzen dizuna hau bestea badator etorriko da eta oin ateratzen desastakia eta sartzen diote eta odola borborka, baina aldi berean, axolagabe bezala gauza ikaragarriak gertatzen ari dira. Eta hemen, novela honetan ere, argiantzan, mundu bat pasatzen da, azken finean, ez da ba novela izugarri luzea ere, baina hemen mundu bat pasatzen da geure muturrean, geure muturretik, muturraurrean pasatzen da mundu oso bat. Oain isildu ingo naiz, eta hitza pasatuko diot Pellori, mundu hortaz zerbait esan dezan, eta gero pasako geralako galdera, erantzun, solas batera. Pello. Egunon, argiantza honetan, honen gainean argi pixkat egitearen lerro batzuk idatzi ditut, beti ere pentsatuz bestaldean norbait izango dela. Orain arte argitaratu dizkidaten liburuetan ez da sekula datarik agertu. Zenbait pasarteetan xehetasun batzoi erreparatu ezkero susmatu zitezken zein garaitan gertatzen ari ziren gauzak, baina etzen datarik agertzen. Azken honetan ordea, urtea, hilabetea, egunak, denak agertzen dira eta argi samar, eta asmatu ezin badut ere zergatik aipatzen dudan hau edo zer dakarren honek badakit aipatzea merezi duela da aipatu behar dudala. Nik betidanik niri miresmen handia eragin izan didate zerbait gertatu orduko zergatik gertatu den hori, zer ondorio izango dituen eta zer etorriko den asmatzen dakitenei. Berdin miresten ditut denbora luzea eman dutenak orain dela zenbait urte gertatutakoaren gainean aztertzen. Ukaezina da, askotan ikerketa horiei esker lortzen dugula galdu genuenaren zati bat argitara ekartzea. Konparazio batera, ikerle horietako askoren ustez, liberalismo ekonomikoak azkenaldi honetan ezarri duen sistema horren sorrera, Reaganen eta Thatcherren garaietan, agintepean hasi zen gauzatzen. Hala izango da, eta ez dut zalantzarik, eta gainera nik ez dut sekula eztabaidatuko ondorio horiek atera dituztenekin. Izan ere, beti falta izan zait tankera horretako analisiak egiteko gaitasuna, eta uste dut, garai hartan, jakitu nintzela non bizi nintzen, ze gizarteetan, zer nuen inguruan, baina nondik gentozen jakinarren ni ez nintzen inoiz nora gindoazen asmatzeko gai izan.
Nik oroitzapena ditut, besterik ez. Oroitzapenetan ordea ez da daturik. Oroitzapenak ez dute askorik balio. Ez dut inoiz nik bisitatu nostalgiaren hilerria. Niretzat, onenean ere mugarri huts dira eta aldi berean badakit saihestezinak direla. Badagoala ere alde handi samarra haietara iristeko moduan. Oraina jasanezina egiten zaionari, oroitzapenak etorri egiten zaizkio, etengabe. Orainean finkatuta dagoenari ere tarteka etorri egiten zaizkio alabearrez, baina gainera oraingo honetara nola iritsi den ulertu nahi badu, bilatu eta aukeratu egin beharko ditu neurri batean behintzat. Azken asmo hori gogotik kendu gabe hasi nintzen argiantza idazten. Alegia, orain inguratzen nauena ulertu nahian. Liburu hau lehenengo lerroetan agertzen den irudiak abiatu zuen eta zenbait oroitzapenek lagundu ninduten mamira joaten. Bada oroitzapen bat bide honetan balio izan didana. Goratzen dut, 1980ko neguan, zinema aldizkari frantsesak erosten zituen lagun batek zera esan zidala. Bideo izeneko tresna bat asmatu omen ditek, zinta batean grabatuta etortzen omen duk pelikula eta nahi dugunean etxean edozein pelikula ikusteko moduan izango omen gaituk. Elkarri begiratu genion, irribarretsu, albistea sinetsi ezinik. Nik badakit, orain aipatu dudan oroitzapen hau entzundakoan batzui irribarre egingo dutela eta agian algara ere bai. Zinemari lotutako aukeratu dut, zinemari lotutako oroitzapen bat hain zuzen ere, zinema delako liburu hau zeharkatzen duen aitzakia edo eszenografia. Dena dela, argiantzara hurbiltzeko arrastoren bat nahi duenari aditz batek markatzen duela esan beharko nioke. Eta aditz hori galdu aditza da, bi eratara jokatua. 6 egun irauten duen bidaia bat egin beharrean dagoen gizon bat dabil, galduta, gainbera datorren mundu bat begien aurrean duela eta sinetsi ezinik, ulertu ezinik, begiratzen du galtzen ari den guztia. Latza da inguratzen zaituena eta inguratzen zaituen munduaren agonia ikustea eta datorren horretan zure arrastoa geratuko ote den ez jakitea. Orrialde hauek beste izenburu bat ere izan zezaketen. Izan ere, euskal hiztegiek bi hitz jasotzen dituzte kontzeptu bera definitzeko. Argiantza eta ilunantza. Biek ala biek argi oso ahula edo argi oso ahula dagoen tokia adierazten dute. Bata edo bestea aukeratu, iraganak itzultzen diguna ez da horregatik argituko. Ez da aldarte kontua. Hemen argiak iluntasunak adina balio du. Gertakariak itxuan aztatu beharrean ibiltzeak, erabat ez bada ere, sinesgarritasunak kentzen dio gogoratzen dugunari. Iluntasuna
iluntasuna erabatekoa izan ez dadin eta handik aldentzeko zerbaiti eutsi ahal izateko derrigorrezkoa da iragana gainerakoen oroitzapenak kontuan hartuz osatzea. Alferrikakoa litzateke urrun haietan gertatu zena berritzen eta edertzen hastea. Ez gatoz paradisutik, ez dugu harro egoteko moduko erentziarik utziko, sobera hitz egiten genuen, maiz sukarrak jota eta suminduta gainera, batzuek erregimen berriari edo erregimen berrian tokia bilatzen zuten bitartean. Eta hala ere, jakinagatik zenbait espejismok liluratu gintuela, zaila da itzuri egitea orduan bizi izandako guztiari. Asko biltzen ginen kaleetan, asko lantokietan eta zinema aretoetan, eta pentsatu nahi dut hori guztia ez dela ilusio optikoa. Eta irudipena dut, orduan jasotako apur batzuk, babes ona izan litezkeela orain bizi dugun horri aurre egin eta argi pixka bat bilatzeko. Fikzioak dena dela, zalantzatik abiatua baldin bada behintzat, zalantza gehiago ekartzen du, eta beraz, nekeza da oso kontsolamendua aurkitzea. Bueno, oso ondo, Pello, nik nahi nun zuk liburuaz, novelaz, hitz egitea, eta oain ja usartuko naiz esatea, baina ez galdetzea, bizik eta hitz egiteko, nolatan, zure novelatan beti egon da, presente, nola biteko mundu alegia, ez da, beti lehen esatzen sozialki konprometitua eta hori, zure novelatan beti dago latente mundu bat, hori langabezian edo ez dakigula nola batetik bestera hor dabilen persona bat eta bizitzarekin borrokan eta bar. Eta hori beti egon da zure nobeletan, baina honetan esango nuke oraindikan hartzen dula zehorre jarritako datak aipatu duzun bezala, eta gainak ze data, 80koak, zeuk aipatu dituzu Reagan eta Thatcher, neoliberalismoaren dan bateko latza, eskeana rekuperatu, alegia okarragora gertatu dana, batez ere, baita ere, 89an, ekialdeko blokearen erortzearen ondoren eta abar, ezta. Esan edetena da, hori oso presente dago, eta gero, karo, efectivamente, estenografia, soziologia, zineak, zine aretoen inguruan, eta hor dagoen mundu hori, mundu horretan kokatu duzu, baina zenbakiak eta irabaziak dira nolabait ere nagusi, zea honetan, ez da mundu honetan. Eta justu hor dago protagonistaren ezin eraman edo deserotasun hori alegia ikustea hori ez da izan, edo hori soilik ez da izan nire mundua, eta oin inponitzen zaidana hauxe da, ez da. Holako zerbait badago, ez da, Pello. Bera, tesirik gabe eta idazten hasten zarenean eta irudia denean nagusi oso ongi ez dakizu zer etorriko den. Baina irudi batek indarra handia hartzen duenean eta ezartzen zaizunean, azkenean badakizu hor novela bat dagoela. Orduan, nik beste armarik ez dut idazten hasten naizenean, baina konturatzen naiz, horiek eragiten dituztela hor eskuton dauden beste gauza batzu. Kasu honetan, ni konturatu nintzen, orduan zinea desagertzen hasi zela. Hori izan liteke, zinea bazale batentzako izan liteke, gauza triste bat, zinema aretoa desagertzen hasten dira, zu zinezalea zara, eta ia da, zer esanik ez oso handitan,
hainbeste zine areto izan zuten haietan, ez dago zinerik, eta orduan beste garai bat etorri da, harrigarria egiten zaigu, haien jendeak telefonoan eta edozein pantailatan ikusten du edozein pelikula, eta horrela dira gauzak eta kitxo. Orduan, esan dut abestion, nik ez du bat ere nostalgia, sekula ez nahi nostalgikoa izan. Baina pena hartzen dut, ez nik bakarrik galdu dudalako, nire ustez, denok zerbait galdu dudalako eta zerbait aldatu delako. Noiz hasi ziren aldatzen kontu hauek? Bideoaren etorrera da seinale bat. Beste asko izan ziren eta garrantzitsuagoak, baina seinale bat da. Seinale horrek zer ekarri zuen? Ekarri zuen haustura izugarri bat, krak izugarri bat, eta orduan ez genekien oso ongi ze etorriko zen, orain badakigu non bizi garen, eta orduan hasitako hark, zer ezarri zuen. Iruditzen zait orain beti izan naiz ezkorra, ez dut ikusten baikorra izateko bat ere arrazoirik. Nik uste orduan hasi zen hark ekarri digula amildegi hau. Orduan, ondoa ez dakigu noiz joko dugun, nik uste baietz noizbait guk ez dugu ezagutuko, baina joko dugu. Eta orduan, asko galdu zen orduan, eta orain galdutakoarekin bizitzen ikasi dugu, batzuek esango dute, haien ordez torri diren beste batzuek osatu dutela falta zaiguna, behar bada bai, baina niretzat amildegi horretan gaudela garbi da, eta haiekin batera etorri ziren beste galera batzuk, eta galera horiek oraintxe ematen du betiko direla. Betiko galdu direla. Jakin hemen protagonistak ezagutu du mundu bat, mundu horretan kapitalismoa klasikoan esan dezagun, bazegoen beste joera bat, zen joera paternalista, ez da, enpresari txikia, bere langilea gutxi asko zaintzen dituena, kasu pixkat egiten diena, eta orduan, protagonistak sumatzen du hori galduko dela, etorri da gauza garbiago dituen beste bat, eta esan dio, orain arte bezala ezin dugu jarraitu, eta beste zerbait, hemen egin behar da beste zerbait, zuk nahi baduzu begiratu gauzak, eta zeuk ere aitortu beharko didazu, gauzak ez dikoazela ongi, eta zuk zehoz ere egin behar duzula hemen. Ez dago behartuta, baina berak ikusten du, desagertu den mundu horretan oraindik baliorik badagoela eta berak zerbait egin lezakeela. Baina gainera gizon hori galduta dago. Berak ez du bere bizimoduaren kontrolik, eta gainera ingurukoek sentiarazten diote erretiratzeko ordua dela eta pauso hori eman behar duela eta aspaldi behar bada aspaldi eman behar zuela eta ez duela eman, eta berak ez du inmolatzeko bat ere desiorik, baina nik esango nuke bizitzen jarraitzeko gogo horrek bultzatzen duela, beste zerrez. Sumatzen du, zaharrak ez duela balio, berria datorrela, eta berri horrek zerrekarriko duen ez daki berak, eta beste inork ere ez da. Orduan, hemen bizi ginenok, bagenekien zerbait heldu zela, baina ez genekien zer. Eta iraganeko argi hark, oraindik, argitzen du, iluntzen du, argitzen du oraingo hau, eta uste dut erakusten digula errepikatu daitekela, oso diferente izango dela, eta behar bada izan zen sakabanatze sozialark ekarri zuela kalterik handiena. Izan ere aurre egingo badiozu, gertatzen ari denari aurre egingo badiozu, elkarri begiratu beharra dago, eta ja adin bat dugunok, atzera begiratuta zerbait ikasi genuen, ez gaude inori ezer
irakasteko moduan, nik uste, baina erreferentzia batzuk baditugu eta zarraiekin berri honi berri honetan proposamen bat egiteko behitzen nik izan du proposamen bat egiteko asmoa behar bada, ez dakit, seguru ez nago, baina badakit oraingo hau ulertu nahian jo dudala atzera, ze uste dut honen, aldaketa honen arrazoiak han daudela, urte haietan daudela, geroztik etorri dena orduan sortu zela. Baina nik oraingo honetan nahi dut irtenbide bat. Bai. Galdera bat egiten digu Danel Esarri-Ugartek, Hitzen Uberatik, eta zera dio, pixka bat berandu iritsi naiz, esaten du, baina zein da protagonistaren eta zinemaren arteko harremana? Eskerrik asko da. Ez da zinezalea, bera, baina 30 urte eman ditu zinemareto bat zuk dituen enpresa batean, eta bera gerentea da, eta orduan bera kontuak egin izan ditu, eta hala jarraitzen du, jubilatua behar luke, baina ez da jubilatu, eta orduan bere betiko lagun eta enpresa jabearen semea iritsi da, eta arekin batera etorri dira susmatzen da beste garai bat heldu dela. Orduan, ez da zinema zalea. Orduan, zinema aitzakia bat da, arnezakeen beste ozein enpresa mota nik uste, baina nik ezagutu ditut zinemaretoetanko langileak asko ezagutu ditut, ordukoak, oraingoak ezagutzen ditut eta mundu hori ezagutu dut eta hurbila zait oso, eta ezagutzen dudanetik hasi behar dudanez, alaxe ekin nion honi, Argientzari. Hoxe da. Txatean momentuz ez dago beste galderarik, ez dakit, animatzen zaituztet egitera, hemen zaudeteneok ere, ez dakit? Oraingoz, nik ere badakat, ointzen berak esan duenatik, berak esan duenari jarraituz, ez da. Azken dinean, tragedia bada, baina karo, zuk ez duzu tragedia moan kontatzen, tragedia gertatu egiten da, hor dago, uniberso horretan hor dago, ez. Alegi ez duzu esaten kontatuko dizue sekulakoa eta epika tragediarik ez dago, tragiko. Baina bai nola baitere, galera horiek, tragikoa dira ze mundu batzuk desagertu egiten dira. Esan nahi detena da, oain esaten ari zinen hildotik, azkenian metafora bada beste esparru askotan eta beste langintza askotan eta munduetan gertatu izan denarekin, ez da. Ze hemen aldatzen dena da mundu bat, alegia, bizitzeko era bat, aldarte bat, denboraren, denbora beraren nola ditere arnaste bat, ez da. Eta burura etortzen zaizkit ez dakit, ez da. Garai bateko kamiolariak eramaten zuten bizitza, kamioiak hartu eta eguneko buelta bat egitearekin batea, hori izan bizitza, mundua hori izan. Mundu guzti horiek nola joan diran desagertzen. Azkenian, geure begien aurrean, halako tragedia mundu iraganean dazkago, ez da. Nik uste tragediak horrelakoak asko direla eta azkenean drama txikiak, baina gero tragedia bat osatzen dute. Ez dago zalantzarik ere, nire ustez. Nire ustez, mundu hori ere ongi ezagutu nuen bizizan nitzelako, zenbait urtez, nik uste dut aurreko mendearen bukaerak eta onan hasiera ekarri den tragediarik handiena izan dela nekazaritzaren desagertzea eta herri txikien desagertzea eta oro har gizarte horren desagertzea. Tragedia hitz garbia da netzat, horrek oso ongi definitzen du zer gertatu den. Netzat da tragedia izugarri bat. Eta orain dago, mundu horren nostalgia eta hori jasan ezina egiten zait. Ni nostalgia ez dut aguantatzen eta nostalgia eta romantizismo elkartzen direnean eta Euskal Herria romantikoz eta nostalgikoz beteta dago, niri iruditzen zait iritsi garela puntu penagarri batera. Gauza bat ez diote etorkizunik ikusten. Hemen landetxe batek ez du sekula konponduko herri txiki batek edo bailara txiki batek duen arazoa, sekula ez. 12 izan da ere, 15 izan da ere.
Han, sororik ez dagoen bitartean, han jai dugu. Baina, zer egiten dugu? Taloak, nola egiten ziren taloak? Taloaren berpistea gauza bat barregarria, ezta? Nire aitak kontatzen zuen nola gorroto zuten taloa, ezta? Taloa, morokila eta abar, ezta? Hori gauza bat, bueno, penagarria, baina... Bai, hori da, Euskal Herriak hartu den bide bat, noiz nahi albistia ikusi eta berriz garai baten egiten zen hori berritu nahi izan dut ez dakiz herritan da, eta joan dira alako errotara eta errota hortan, errotarria berriz abian jarri eta ez dakiz zein duten, museo totala, ez? Eta hori iruditzen zait ikaragarria, ordan, oraindik orain, Zumarra eta Azkoiti arteko, orain bidegorria ditzen dute egin oinez, bueno, ederki, baina nik orain ere ikusi nahi nuke Urolako trena, garai batean sekulako protestak egon ziren, oso arrazoizkoak gainera, eta azkenean utzi zuten. Zer egin zuten museo bat Azpeitin, nunbait. Nik ez dut garai bateko trena tunelak uluka pasatzen zuen ura. Nik nahi dudana da tren moderno bat, publikoa, garraio publikoa ematen duena, eta bailara arteko komunikazioa errazten duena. Nik nahi dut trena, nahi du garraio publiko bat, bizia, ona, modernoa, eta bar. Eta horiek orduan etorri ziren, hau ere Urolakoena eta beste asko orduan joan ziren. Hemen Topoa adibidez, tren penagarria zen ni hemen bizi nintzenean Donostialdean, zer egin zuten, pentsa, ezta? Soluzio bat daude. Hori, zabalduz, eraman liteke oso urrun, eta erakusten du, gauza hain txiki, drama txiki horiekin zen tragedia etorri den beste bat, ezta? Nola osatu galdu duen hori guztia, eta deinu balio zigun hori askorintza balio zuen hori, nola ordezkatu, eta nola ordezkatu ritoekin, zeremoniekin, eta gezur andana horrekin. Beste galderarik, bai, a ber. Nik estruktura aipatu nahi dut. Hau da, ez? Estruktura hori narratzailea, personaia edo personaiak, eta egunerokoa, hori lehenbiziko momentutik buruan zenuen? Bai, beti horrekin izaten ditu lanak, ezta? Eta hori hasieratik, hori gabe ezintzen idazten hasi. Zalantza nuen, azkenean balioko ote zuen, baina plan horiek guztiak behar ziren. Nik ezin nuen, nik nahi nuen protagonistak bereak azaltzea, baina iruditzen zitzean oso importantea egiten zituen bisitaldi horietan erakustea ze irudipen ematen zuen gizon horrek. Ahots gehiago behar nituen eta gero beti nahi izaten dut hirugarren persona bat denak eramango dituena eta bere lekuan jarriko dituena eta eszenatoki bat eszenatoki emango diena denei. Baina hori garbi hasieratik garbi nuen. Bestela horrela hastea... Nik ere, zerbait esango, jak esartu gehan, obrara, zeak, Patxi Larrionen, interbentzioen ondoren, karo, munduaz ari gehala, erabiliko ditugu, zinema munduaz ari gehala, baita pixkate, iztegi hori erabiliz, ezta? Zure nobeletan nik beti ikusten dut kamera bat ikusten dut. Hirugarren pertsona behar izaten dezula eta nik beti kamera eta badagolako, objetibismo bat badagolako iruditan kontatzen den horretan. Gertatzen dena, literatura, kamera ez da iristen, literatura iritsiko den zehara, baina zure kamera exigentea da eta asko hartzen du. Alegia hola, pixka bat, pedante xamarra izan ez utzia zute, Jon Txiberrek esaten zuen ura, ez da, prosa bikain batean euria bera ere entzun egin behar dela, ez da, eta zuk hori lortzen dezu. Hori da nik uste dut, eozinek hemen, edo zure irakurleek, beti, zure zeatan, alegia, geinea zea insistentea latoso izateraino,
baina hori nolabait ere ematen diguzu. Batzuk ezin dute eraman hori. Hori ez da ezer gertatzen, ez da, bueno, badaude irain ja prestatuak horrelako joera literarioak eta zineman ere gertatzen da. Plano luzeak dira, eta irainak ere baituzte kritiko batzuen prestatuak, ez da. Pintura nola idortzen den ere antzematen da, eta horrelakoak, ez da. Niri iruditzen zait, askotan esan hau, baino, gu zenbat ordu ematen ditu egunean hausnarrean, ideiekin, bueltaka, eta bar. Gu gehien bat, ez dakit nolatan, nik ez dut ulertzen zentzumena kontuan ezartzea idazteko orduan. Azkenean, ukitu egiten du, behiratu egiten dugu, usaindu egiten dugu, eta hori guztia da gure egunerokoa, eta hori ez agertzea niri iruditzen zait, hori egin gabe ere, gauza ederrazkoa bikainak egitea badago, baina niri iruditzen zait, garrantzizkoa jartzen duelako, erritmoa jartzen duelako munduari begiratzeko modu bat eta egoteko modu bat. Batzuek hori ezin dute eraman, eta gero askok esaten dute, hori da mantra bat, eta segi, eta noizbait ere hasiko alai, zer kontatzen gizkuna. Nik ez dakit bestela egiten, baina nik hori irakurtzen duen gozatu egiten duni, baina askoz gehiago dakitenek eta oso ongi izan dute, eta hori aspaldeko gauza da, eta oso zarra, eta ikaragarri gozatu dut horiekin, da, maizu horiei eskerrik kasi nuenik presarik ez izaten eta gauza txikiei erreparatzen, eta nik gozatu handi hartzen nuen horiek irakurtzen nituenean, eta orduan ez dakipa. Niretzako euskal literaturan horretan marka bat, esan egitena da, sello hori zea, zu Pello Lizarralderen zea dira, ez. Batzuk gozatu egiten dute eta beste batzuk ezin dute eramanta, normala da, eta zezen dizuepa. Hor behiratzeko modu bat dago, eta iruditzen zait, horiek denek karga horrek, adibidez, gure mendi bazterren eta zeak, hori erreparatzek, eta bidaietan eta askotan zer egiten da, eta literaturan antzera egiten da. Bidaietan, bidaia bat egin ondoren askotan kontatzen ditu marabillak. Eta marabillak zer dira. Ikusi diat, Tailandian, ez da zer. Eta badagoan, herrito bat, eta gero ikusi honen zen da, alako entzulea liluratzeko zera batzuk, ez da, erakargarri batzuk. Baina gero da sekula kontatzen zenbat ordu eman ditugun auto batean sartuta, aeroportu batean zain, papera egiten, eta beste. Eta bidaia hor dago. Eta nik beste alde hori nahi dut, nik bestela eta izan, eta, kau, badira baindik ere Tailandiara joan tezen, detzemo Tailandia eta ongi, horiek hobe dute ez herridaztea, baina beste batzuk bere gune horiek hortxe jartzen dituzte, ez da, exotismoan edo abenturan edo antzekoetan, eta, bestea eskutatuz. Beste dimensioak. Oso gizki atera bada, orduan beste abentura bat dago. Ze poliziak harrapatu gintuen, da gainera ez zigun eman, hori beste zera banda. Mikel Hernández Abaitori pasako diotitza. Kaixo, unon guztiei. Pixka bat, pentsatutan neukan aldez aurretik, baina justu Iñaki Aldekoak esan duen gauzarekin, zer ikusia du nire galderak. Hain zuzen ere, Pello Lizarralderen novelagintza da oso koherentea, badauka poetika garbi bat eta badauka estilo bat, badakigu pixka bat nundik datorren ere, baina oso propioa, oso berea ez da. Baina nik galdetu nahi nioke, azkeneko novela honetan naiz eta euki oraindik ere koherentzia narratibo hori, ze berrikuntza dago aurrekoekin konparatuta, ala ez dago, alde horretatik zer esango zenuke? Nik esango nuke Orbanak idatzi nuenean eta oraingo hau idatzi duanean egitura dela eta badaudela alde handi xamarrak. Iruditzen zait hor, niri zaila egin zait beti lehenengo personan idaztea esate baterako. Kosta egin zait.
iruditzen zait lehenengo personarekin konbentzitzea oso zaila dela. Kosta egin zait horretan hastea. Eta bi horietan, esango nuke, aldeak badaudela, perspektiba kontua esango nuke nik. Eta horrek, jakina erritmoan ere ekartzen ditu alde batzuk. Hemen ekartzen du, baten ahotsetik bestearenera pasatu beharra, eta iruditzen zait hor badaudela berrikuntza batzuk. Baina hori nik esaten dut, aurrekoan orbanak hartan, batzuk horituko dira, 3 atal garbi samar zeuden horre eta bat zeuden erdiko atal laburrenan ustez garrantzia handia zutenak. Hortan lan handia hartu nuen eta nik inork irakurri aurretik lagun batek aldute zen, oain gontan kasketo nebilez, etzekiat azkenean behar bezalateako zaidan hau eta orduan horiek aipatzen dituen. Bateko besteka izan zidan, baietz, antzematen zela hor arrisku bat, eta gaina lagundu egiten ziolan narrazioari eta bar. Baina askotan norberak antzematen ditun gauza dira, zuri kostatzen zaizulako, baina ez dakizu irakurtzen duenak askorik antzemango duen, eta inoiz ez dakizu. Nire ustez badago, baina irakurlek esan beharko dute, aurrekoak irakurrita dituztenek. Bai, Imanol Ubedaz? Kaixo, eguerdion denoi, entzuten duzu bai, ez? Bai, esango nuke, badagoela elementu bat, kotxea eta road movie bat, leheno zine gintza ipatu du, zine gintzaren estiloa duela, ere akaso zureak, ez? Baina badu ez, road movie baten zea bat, ez? Azkenean, bidai baten bitartez kontatzen zaigu novelako, zea ez, muine ez? Eta mugimendu horretan egiten dian hausnarketak eta ez dala bakarrik ez zinearen ingurukoa, baizik eta gero bidean ikusten ditudunak, usaitzen ditunak, horrek ere balio duela, ez? Osatzeko, ez? Paisaje osoa osatzeko garaian, ez? Ni 3. laugarrena irakurrita gero, bukatu eta gero, nire 3. laugarren libura idatzita gero konturatu nintzen denetan dagoela bidai bat. Eta esan, pentsatu nuen, beste zerbait egin beharko, zertik, beti ez bideekin, baina erabatekoa izan, o beste batekoa izan, beti dago bat. Aurrekoan ere, azken batean, bidei diferentean ikuste, eta gainera bideatzeko arrazoiak diferentea dira, kasu honetan esate bateako protagonistak berak erabakitzen du bidai hori egitea. Baina horrekoan ingurua behartzen du alde batetik bestera ibiltzea. Ramiro ura, lanik gabe zegoenez mugitu beharra zuen, etxera txukun edo, duin itzuliko bazen. Orduan, bidai desberdina dira, baina iruditzen zait, nik esango nuke, nahiz gogoratzen, gehienetan, ipuinetan sargorin ez zeuden, baina gehienetan bidai bat dagoela. Alaxe ateratzen zait, ez da kontzientea, baina nik irudi hori hartu, sorrerako irudi hartu eta bestea garatzen hasten naizenean, hola etortzen zaizkit, eta kosta egiten zait leku batean sartzea eta han egitea, ez? Gustatzen zaizkit asko, adibidez, filme, nola izango nuke, personea gutxi hartu eta gela batean sartzen dituzten horietakoak, gogoko ditut. Baina nik ez nuke, ez dakit, nik ez nekiko olako gauzarik egiten. Iruditzen zait, ez dakit, ez da besaterik. Beste galderarik, hemen zaudetenak, kameraren beste aldean. Zuek, Iñaki, besterik, edo menuzten dugu? Bai, hemen jarrituko genuke, baina gure artean ere izango du aukera hitz egiteko. Osondo, mila esker Pello, Iñaki, hone atorri zareten guztioi, kameraren beste aldean zaudeten hori ere bai, eta tira, beste bat arte, mila esker da guztioi. Bai, zauei, eskerrik asko.